denok berdinak ezin gara izan. Arrazoi osoa duzu, askotan ez gara konturatzen gauzak ikusteko ikuspuntu ezberdinak daudela. Zer esan nahi duzu horrekin, ez da ezer ulertzen. Begira, adibide bat jarriko dizuet. Ze ikusten duzu hemen? Eta orain? Ikusten, gauza berdinak ezberdin ikusi daiteke, ikuspuntuaren arabera. Zer, ez dut ulertu. Alde batetik edo bestetik ikusita dena ezberdin ikusten direla. Eta denak onartu behar ditugu. Froga bat egingo dugu, jarri buruz bera eta ea nola ikusten duzuen gauzak.